Arluixet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza. Ige belar, izena, botanikan, ninfea zeoen familiako eta ninfaea generoko uretako landaren izena arrunta. Errizoma luzea, pedunkulu luzeak dituzten ostoflotatzaileak eta lore ikusgarri eta handiak dituzte. Apaingarri modura lantzen dira. Uzeinen sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu igebelar hitzarentzat. Nenufar. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Emil Solaren Parisen sabela liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurkoitza testu inguruan kokatzeko. Itzulpena, Carlos Zabalarena da. Aztegien ezetasun hartan zutik, arraba errun berrien usaina inguruan zuela ematen zuen. Usain lodia, zingirako igebelar eta hien artetik sortutakoa, arrautza multzoek, sabelak lehartarazi, Eta eguzkitan maitasunez akituriko arrainetatik ateratzen diren unea gogorarazten duena.